Bai, Fani, hemen txen prest lanean azteko, Bai, ezta? bai. Hori da. Gaurko lehen da biziko platera, zer egingo diguzu? Egingo dut barazki pistoa. Oso ondo. Beraz, osagaiak esango dizkizuet lehen da bizi. Tipula, baratxuria, arrautza, udare tomatea, piper berdea, piper gorria, kuiatxoa, barren gorriak, urdei azpikoa, olioa, gatza, perrexil olioa eta ogia. Listo, Fani, esan ditut osagaiak eta lanean hasteko prest. Vale, Eta ni zuri ederto. laguntzeko ere bai. Vale, botatzen dugu hemen olioa. Olioa. Lehenengoa. Hori da, bai. Barazkia egiteko. Barazkiak hori da, bai. Pistoa da, eta pentsatzea izango dela lauki txikitan erakita, ezta? Bai, hori da. Brunoa, ez deitzen da, baina, bueno, pizka handiagoa. Pizketan dio ban. Hori da, edarki ba. Gutxi gora bela, holan. Bai? Holaxen, bai. Orain hartzen dugu kipula. Bai. Eta nik nahi izanezko laguntza dizut piper berdiekin adibidez. Bale, ederto. Hori da. Oso ondo. Eta mozten dugu. Bai. Holaxen. Hori da. Holaxen lauk. Bai. Neurri hontan ondo, ezta? Zer? Bai, oso ondo. Bale, ba. Pixkanaka, elkar ezautzen lanean. Ezta? Bai. Hori da, bai. Bueno, izatez gallartakoa zer, baina ez atoz, Bilbon zabiltza lanean azkenengo urte askotan, 17 urte. 17 urte, gutxi gora bera, Gutxi gora bera. Hori da, Ondo, ez daki, baina gutxi gora bera, holan. Hori da. 17 urte hon. Hasi nintzen praktikak egiten, kafe antzokian, eta, bueno, Bai, eta geratu nintzen hor. bertan geratu zinen. Bai, eta oso ondo. Oso ondo. Bai. Ba, hori da, importantiena hori da. Aste hontako lekua izango da pixkat leku alternatiboa esaten Bai, gaur egun, ezta? daukagu Hori da. denetatik kafe antzokian. Bai, Ekitaldi bai. asko. Hori da. Argazkitan ikusiko duzue, nola dan, garai batean izan zen, teatroa izan zen, ezta? Bai. Ez, zinea izan zen. Zinea izan zen. Zinea izan zen, bai. Bai, zine bat izan zen, baina berez holtzare badu, ezta? Zer? Ola, pantailentzako, zineentzako, baina gero badu bere Bai, eske holtza. moldatu egin. Gero moldatu Bai, zen. obran. Hori da. Eta gero, klaro, da oso hori eszenarioa, kontzertu eta... Hori da, bai. Eta honek, zinea zen garaitan ez nuen ezagutu gerora, bai. Bai. Holtzarekin. Haure barrura? Bai. Hori da. Eta gero kalabazina. Bai. Hola isen, zubitu gabe, ezta? Lauki txikiakin, da? Hori da. Ba, aste hontako tokia, beraz, izango da, leku desberdina, ez? Bai, oso Hori, desberdina. bai. Bueno, Bilbon ez dago zeo zer bezalakoa. Ez. Hori da. Eta bai daukagu euskaltegiko bat, Gabriela Arestikoa bai. Eta bertan bai dauz irrati bat, Bilbo hiri irratia. Dena bertan. Bai. Guztira ditu 6 pixu. Bai. Hori da. Eta 6. dauz irratia. Euskaltegiare, bai? Euskaltegia bai, Hori da. 4. eta 5. Solairuan. Eta bai daukagu konpartza bat, Algara konpartza. Baita ere, Bai, eta Bilboko jaietan jartzen dugu txosna. Bai, horregatik dino daukagu denetatik. Bai. Eta txosna nun jartzen ez hori. Ni izan itzan, bisita juteko asmotan, da momentu horretan arratzalean zen itxita, ez da, arratzalean izango zen. Bailen kalea. Da, Ah, Febe estazioan dagoena, hor. Bale. Bueno, botatzen du piperra, ja. Eta hori barrura. Bai.
Oso ondo. Orduan, zine izan zen leku hortan zuek aulkiak, osea, ziloiak kendu zituzuen, eta gero momentu honetan daude, mailak eta zilak. Bai, hori da. Hori da. Hori da, egunez. Eta Egunez. gabaz, kentzen da mailak eta dana, eta prestatzen da kontzerturako, edo... Dana libre. Dana libre, dantzarako eta bai. aukera hoixen. Eta gero jaia bebai, jaia egiteko bebai. Hori da, ordan egingo dugu, jan, afaldu, eta gero, jai. Botatzen festa du bat. gatza pizka bat, bai. Bai, hori da, bota. Erki da, Eta usten dugu egiten. pixkat, horrela xen, zuestitu berehala gatoz, zuestitzen danean, bueltatzen gera. Bai, pani hemen txen, zuestitu dira, hori da. Bai, daukagu ja pixkat, bai. Kipula, piperrak eta kalabazina. Eta falta Piper gorria, zaigu... piper berdia, eta Hori. kuiatxoa. Hori, kuiatxoa. Kuiatxoa. Eta falta zaigu txampiak eta tomatea. Hori da, Bale? bale. Egingo dute txampiak, bai? Txampiak, guk gaur egun badakizue, barrengorriak deitzen dizkogu. Ni Txampiñoiak txampiak. barrengorriak, hori da, bai. Hola, xin txikitu. Bai, Nik bitartian honei pixkat eraingo diot, hola ez peatzeko, ezta? bai, hobeto. Hori da, ondo zaitu. Baina, bueno, kolore bat hartzen bada hobeto, eh? Bai, kolore pixkat, bai, Bai. bai. Baina hola xin suelto gelditu behar du, ezta? Hori da. Hori da. Lauki txikitan ebaki eta hola xin. Eta orain gehitu, barrengorriak, eta esan da bezala tomatia ere bai. Tomatiak aukeratu dituzu, udare Bai. formakoak, hori da, bai. Beste bat. Hori da. Eta listo. Hoxin estu. Eta dana barura. Bai. Pasira ona, barazkiekin, Bai. Oh, bai. Ara. Bai. Dana barrura. Barrengorriak ere denbora gutxio behar dute, eta horregatikan bizatikan. Lehen da bizi, denbora gehiago daramaten barazkiak, eta gero bi eguno dianak, bai tomatia eta bai barrengorriak. Holaxe. Eta orain, tomatea. Hori da. Hori da. Trapu bat igual. Bai, garbituko dizut. Holaxe. Listo. Mi esker. Bai. Astelena, lehen da biziko eguna, gauza bekertatzen dira, urduritasuna, baina gero ikusiko duzu. Bihar da etzi eta, bai, lasaituko gea, alkarrez auture bai lanian, ezta? Bai. Gero hainbeste urtean, beti zukalde berdinean, oan aldatzien pixka bat, beti kostatzen da pixka bat, baina bueno, listo. Bere ala jarko gea martxa. Listo, botatzen dugu, ja, Bai, bai. bota. Zana barrura. Hori da. Astu baita ere. Mugitu, bai. Bai. Hori da. Ondo naztu, eta Bai. zenbat, beste ordu lorden bat horrela, 15 minutu, 10 minutuan? 10 minutu edo. 10 minutu horrela, xe. Bai. Hola, 10 minutuen zuestitu, eta berehala gatoz. Bai, Fani, hemen txen, punto hona daka, Bai, ezta? oso ona. Bai, zerbait gehiago falta zaio hemen? Bai, botako dugu berrakatza be bai. Hori da, bota ma. Hemen fina Hori da. pikatuta. Txiki egin da. Hori da. Ba, ikusi oso, ordu lorde matian eukideu, eta berehala bihundu da, eta ban gehituko diogu, ezta? Bai. Hori da. Iba. Hemen esan ditugu, kafe ontzokian zenbat aukera daude, bai euskaltegiak, Bai. klase desberdinak, danetik, baina ez dakit nun dagoen kafe ontzokia. Ba, dago done Bikendi kalean. Bikendi, Gipuzkoarrentzako zein gurutan gabiltza? Metros, geltokia da Abando, eta Abando. irtera da Beraztegi. Hori da. Beraztegi. Dau Elisa ondoan. Eliza, ze Eliza. Ez dakizu ze Eliza. Astu zait Elisa nola Hori da. ditzen da. Bueno, gutxi gora bera dago Jardines de Albiako inguru. Bai, hori da. Hori da. Hori da. Ba- Inguru hori askoek ezagutzen dugu?
beste gauza batzu daudelako inguruan, eta hortxen bertan dago, Bilbo erdi-erdian esango ginuke, ezta? Bai. Hori da. Hori da. Eta Herriotikan oso gertu, itare. Eta dago, alderdi zarra baldin badu alderdi hontan, beste alderdi hontan. Hori da. Hori da. Bueno, pixkanaka situatuko gara, hori da. Arbituko. Eskuak, bai, arbitu eskuak. Hau naztu, ez da? Hola xen? Bai, naztu, bai. Hori da. Da, listo, daukagu ja. Ja, hau, inda martxan, zua. Bai. Bigarrengo pausua. Ba, egingo dugu, ogia satitu eta xigortu. Hori da. Hemetxen ondo, ez da? Bai. Txikian? Igual txikian. Txikian, bai. Bale, ba. Pasatuko traputxu bet. Hori da. Azkatan ezan behar ditugu nun dagoen kokatuta zergatik ama Bilbon gabiltzalako. Eta gu adibidez hemen Donostian gaude gaur. Eta Bilbora noxe hemen juten geha, hori da. Oantxe, giotego gehiago, bai? Ni behi bai. Hori aukera gehiago dago. Asko aldatzen edan herri bada. Hiriburu bat, markatu, hiriburua. Hartzen dugu eta horako kortapasta batekin, mozten dugu. Hori da, forma eman, eta gero, zuzenean, xigortzea. Bai. Hori da. Motako dugu olioa. Bai. Zugin dezu horrela ebaki, baina baita ere gero horrek balio diulako, gero betetzeko, ez da? Claro, gero enplatatzeko. Aurkezteko orduan, hori da. Hori da. Eta ea, botatzen dugu. Bai. Kolore hori dora, mateko. Hori da. Urre koloria. Bai. Bueno, nabarituko zinuen, pixkat, gutxi, Euskaldun berri da, ebitu ze Bai. habilidade, Bai. Eskarrazko. Euskaldun berri. Berri. Bai. Baina beira. Hau zarta programa etortzeko, eta hitz egiteko euskeraz, da lan egiteko, eta Bai. laneako. Buelta ematen dugu, bai? Bai, ondo. Hola xan, listo kolori batzen nahi da. Bai, ateratzeko. Plastatxo bate aterako dugu. Bai. Baina ikusten dut, Igual pizka bat ulan. Bai, zakatu, hola, eharke. Eta listo. Eta ja listo, bai. Bale, Ateratzen dugu. Bai. Listo. Eta orain Ogia falta zaigu xigortuta. arrautza. Arrautza ere bai. Suizatez gailartarra, eta han bertan euskera igual gutxi erabiltzen da. Gaur egun umiak bai, ezta? Ez pentsa. Ez pentsa, Ez pentsa. Bueno. Ez da entzuten asko, euskara. ez. Ez. Gehiegi gaztelaniaz. Gaztelaniaz. Bai. Naiz eta aurrak ikastolanean, Bai, baina gero etxean ez daukate Aukera ohitura hori. edo aukera euskaraz berba egiteko. Horregatik da zaila da entzutea euskara. Bueno, hemendik horre pixkanaka. A Gutxinez umiakin, plazan daudenian, ez da? Bai, baina eske amak eta aitak ez normalean ez dakite euskaraz. Igual hitz batzuk bai, baina berba egiteko bai, erriztasunarekin. Hori ez. Bueno, pixkanaka, hori da. Bale, hau listo, nahizunean. Bai. Hartzen du arrautza. Bai. Bueno, bai. Hori da. Bai. Listo. Azal zati txiki bat, baina konturatu da, eta kendu dugu, eta listo. Hori da. Hau bateako dugu, ondea, ez da? Tratetxo honetan. Bai. Hori da. Botatzen dugu igual gatz, pizka bat. Hori da, bai. Hori da, botka lasai. Eta hola xema.
Platera hau ze eukitzen duzu, urte guztian zehar, ala aldatzen joten zea, ez da? Bai, urte guztian, zehar. Bai, menuan. Bai, igual egunero ez, baina aztian behin horrela bai. Daukagu menua, egunero da desberdina. Desberdina, bai. Bai. Orduan barazki moduan jartzen dugu, egun batean. Bai. Beti daude barazkiak, eta batzutan pizterara, beste batzutan besterara, salteatuta, bai. Hori desberdinera. Hori ja, listo dago. Listo da. Hori, jatea eta listo. Hortxe prest platera. Hori da. Zartagia gehiago erabiliko duzu? Bai, pernientzako. Pernientzako. Olioa pixka kentzien nahi? Igual pizka bat bai. Zut. Pixka trapo pasako diot. Listo, pernilientzako. Bai. Barrura pernila. Berua dauta. Hori da. Bai egin alda laban, crujiente moduan. Crujiente moduan, bai. Baina, bueno. Hori da, labia beru eukizke 180 gradutan horrela sartu. 10 minutu edo eta bertan xigotzen da. Hori da. Baina, bueno, eta horrautza bai plantzan egin aldu. Baitare. Hori da. Josuek ikusteko moduan gaur, dana, paela gainean. Bai. Buelta emango dioten horiekin? Bale. Hori da. Hola, txen. Eta ikusten ari nahi, ja, osagai guztiak prest ditugu, ezta? Bai. Hori da. Hau ateratzeko igual, hemen bertan. Bai, hemen bertan. Listo. Listo. Bai. Kanpoa, zartakia ere atzera. Eta osagai guztiak prest. Bai. Eta orain guztiak platereratu. Bai. Hau itzaliko da. Hone listo, ezta? Listo. Vale. Zu itxaldu dut, torrizit honean. Hori da, hementxen aurkeztu ditugu. Hau izaten da lekua, platerak aurkeztekoa. Orduan hementxen, montatu. Hartzen dugu hau. Hori da, moldetxoa. Jartzen dugu azpikaldean, hori xigortua. Hori da. Hartzen dugu pistoa. Hori da. Hori da. Earki beteta. Bai. Zuek bezeroak danetik baino gazte jende asko eta gazteak jatunak izaten dira. Bai. Errazioak samarrak, ez da? Errazioak kafe antzokian da oso ondo. Oso ondo, bai. A ber, daukagu hau. Kentzen du hau. Abez bada jausten. Hori da. Hortxe. Eta gero gainetika. Pernilla. Eta hori da. Zuek makinaldiz egingo zenuten pistoa, baina beira gaur eman dion toki berezi honekin. Pistoa, baina dotore jarrita, ez da? Hori da. Hori da, bai, arrautza eta pernillarekin. Lehen da biziko platera, amaitut zaz. Bai. Hori da. Hau izango da, gaurko lehen da biziko platera. Gure xeferen azken ikutuak eza, eta bere lan ator. Tipula, piper gorria eta berdea, eta kuiatxoa zati txikitan egin, eta oliotan zuestitu. Barren gorriak eta tomatea gehitu eta zuestitu. Baratxuria txikituta gehitu. Ogia borobilerara ebaki eta zartagian xigortu. Arrautza frijitu. Urdai azpikoa xigortu. Osagai guztiak platereratu eta perrexil olioarekin gozatu. Listo, Fani. Dastatzeko prest? Bai. Hori da. Hemen gainetik bota diozu, saltza zer da? Da perezila olioarekin. Da trituratzen perezila olioarekin. Hori da, dana birrindu eta listo. Hori da. Ematen jo koloria eta saborea segurazki, ez da? Hori da, honaxen.
Hartu, pixka korringu ere bai. Korringu pixkate jarriko diot, hor garrasi pixkate emateko. Hor espikoekin batea. Eta ber, nolakoa doan gaurko lehen da biziko platera, eta ez da untakoa. Oso gara da. Bai. Posten naz. Hori da. Barazkia daude bere puntuan, eta arrotza prejituekin da urdai espikoa. Euskara, zatila jarri dit, baina zati honekin. Hortxean, agarra, karo, ezkeu gile ez eta harrapatu. Hori da. Hori da toke. Horrela, bigarren aldiz hobeto, Ogila pixka eta harrapatu behar da. Bai. Sensazioa piztu da, baina ikutu desberdin honekin, bai ikusteko polita eta jateko ere oso goxua. Gaurko lehen da biziko platera, listo. Eta bigarrengoa zerrote da, zuek hor zaion, da, bagatoz.